Goia jauna, egunon. Egunon, bai. Bakizu gaur Euskal Telebistan itzordu garrantzitsua daukagula bederatzietatik aurrera. Bakit futbol zalea, baino real zalea zarela. Baina konbentzi dutenago ez duzula aukera galduko ikusteko, ezta? Bai, bai, ze, ikusiko dut, seguro ikusiko dut da. Gaur, ez gaudetu zein den nire gogokoena, erantzuna nik uste nahiko evidentea dela. Bueno, esan ez duzunez, zizut tira, bakoitzak etxean egin dezala bere ondorioa. Izu, gaur beste agendan, beste itzordu garrantzitsu bat ere badaukazue, eguerdiko 12etan, Kristina Iglesiasen ondalearen gaineko liburua aurkeztuko duzuelako, ze modu oberik, liburu batean hori jasotzea baina? Bai, liburu bikaina da, gainera oso irudi adarrekin eta testu zoragarriekin, ez? Kristinak egindako obra hori azaltzeko balio duen liburua, filma ere badaukagu, eta beraz, bueno, nik uste pixkanaka, ba, arte dan eder hori balioan jartzen dituzten elementuak egitzen goazela. Bat emataste santurako plana egiten ari behar ezakitu ordurako berriz ere ibilbidea zabaltzeko moduan bai, izango zareten? Bai, aurtengoan nobedade bezala, aste santurako proba egingo dugu eta aukera izango da berta hurbiltzeko. Sistema aurrekoa bezalako izango da, aurrez bai, aurrez txanda eskatuta, taldetan, bai, hori berdin mantenduko dugu. Zait, alkate jauna, zein puntutan zauden unionetan, legealdiaren balantzea gehiago egiteko, pendiente geratzen diren astei eusteko, edo dagoeneko buru erdi kanpainan jarrita? Bueno, bi gauzekin batera. Alde batetik, bai, oza, ja, legealdiaren amaiera gertu daukagun honetan, lau urte hauen balantzea egiteko aukera badaukagu, urte oso bitxiak, esango genuke, aztu egiten zaigu azkar, baina lau urtetatik ia bi koronavirusarekin dantzan eman ditugu, ez? Eta horrek asko baldintzatu ditu gauza asko. Baina nik uste, bueno, bi urte horiek kontutan hartuta ere, balantzea positiboa izan dela, lau urte hauetako balantzea, eta gaur egun Donostiak daukan egoera, ba egoera ona dela, eta etorkizunera, ba, bueno, ilusioz begiratzeko aukera eskaintzen duela, ez? Eta baita ere, diozun bezala, ba, proposamen berriak prestatzen, hauteskunde kanpaina baten atarian edo kanpaina batetik gertu gaude, eta horrek lan gehigarri bat suposatzen du. Bai, proposamenak egiterako orduan, baita ere, bueno, implikatu nahi duen jende berria bilatzeko orduan, bueno, guzti horiek ere prestatzen ari gara. Badakizu, bueno, ezagutu berri dugu, EAJ-ak oinarriak proposatutako zerrenda hori, aldaketa bat badago, medioek batez ere azpimarra egin diote, egungo mugikortasun eta garraio zinegotzia ez dela zerrendetan joango, eta hori xe izan da, pentsatzen dute Zapatan izan duzuen harri txintxarretako bat, ez da bai da, dezente sortu den gaia izan delako mugikortasun erabakiena. Bai, bueno, nik bereiztu egin nahiko nituzke bi gauzaek, hor komunikabidetan morboak eta askotan izaten duelako bere pixua, baina mugikortasun zinegotzia den bidarraranak bere kabuz hartutako erabakia da, eta gainera legealdi hasieratik garbi esandakoa jubilazio adina bete duelako. Nik hori garbi utzi nahiko nuke alde batetik, eta uste dut ekarpen handia egin duela legealdi honetan. Badaukagu eztabaida hori egia da mugikortasunaren inguruan, baina nik uste hiri guztiak eztabaida berdinean murgilduta gaudela. Aldaketa baten atarian gaudelako. Danak gera kontziente gaur egun arte izan dugun mugikortasun sistema hori mantentzea ezinezkoa dela. Europa guztian zehar ezartzen ari dira emisio baxuetako zonaldeak, mugak jartzen ari dira ibilgailu pribatuekin ba erdiguneetara sartzeko eta hori ere gurera iritsi da. Ez bakarrik legez, legez ere bai, behartuta gaude 50.000 biztanletik gorako hiriak horrelako neurriak hartzera, baina nik ez dut bakarrik lege aldetik hori konsideratu nahi, nik uste hobetzeko pauso bat izango dela, ez? Baina pausoak edo aldaketek edo transformazioak beti izaten dituzte zailtasunak, onurak sortzen dituztelako, baina kasu batzuetan baita ere eragozpenak, ez? Eta horiek kudeatzen, ondo kudeatzen dago gakoa, eta nik uste, bueno, prozesu horretan murgilduta gaude da, adik eta modurik txukunenean egiten saiatu beharko ginateke da. Iare morarik badaukakun plan horren inguruan ondoren hitz egingo dugulako, ibilgailuak iritik ateratzea delako batez ere Europatik datorren arau horren aldarrietako bat, baina trafiko arazoen inguruan badirudi behintzat kanpainako gaietako bat bihurtu litekeela, eta esaten dizut batez ere Marisol Garmendiak egindako adierazpenen ostean, berak aitortu duelako inoiz alkate izatera iritsiko balitz egungo udalgobernuak, bera parte den udalgobernuak hartutako trafikoaren inguruko arauak edo erabakiak atzera botako dituela eta lehengora itzuliko dela. Hori berak azaldu beharko du, nola egitea pentsatzen duen, zeren
hemen ez gera hitz egiten ari kalde bat norabidez aldatzeaz. Hitz egiten ari gera adibidez, Artzaionaren katedradearen frente guztian oinezkoentzako gune bat eskuratzeaz, Loiola kalearekin bat egingo lukeena. Hitz egiten ari gera adibidez Kontxako paseadekuan, ba, gaur aldaketa honen ondorioz bidegorri aparta daukagu da eta espadoia zabalagoa dela eta kotxeentzako bi errei bakarrik utzi ditugu da. Orduan esaten denean ez atzera egingo dut, nik galdetuko nuke dena da zertan egingo duzu atzera. Hiriarentzat onak diran espazio horiek berriro ere ibilgailuei eskaintzen. Neri iruditzen zait, bueno, oso epemotxeko jokabidea dela, ba, zadaparta sortzen duen gai baten inguruan, airean undik noan doan pensatzea eta hauteskunde batzuen atarian horredakoak botatzea, baina tira bakoitzak ikusiko du zer egiten duen, ez, hauteskundeei begira. Bete ezin den promesa dela, alegia? Ba, nik uste bera kostiente da horretaz. Bera kostiente da, dio dan bezala, hiri guztiak prozesu berdinean murgilduta gaude da, eta legeak derrigortuta, baina oberako dedako gainera ere, eta ni horretaz konbentzituta nago, mugikortasun ereduak aldatu egingo direla. Donostian, Irunen, Bilbon, Barakaldon, Gasteizen, Iruñan, eta ikustea besterik ez dago Europara irten, eta zer ikusten ari geran Europako hirietan, zer egiten ari dan Europako hirietan. Bueno, ba, hori ona dator ere bai. Eta horrek suposatuko du, ba, gune batzuetan, ibilgailu pribatuek, mugak izango dituzte da, arrazoizkoak izan behar diran mugak dira horiek, nire ustez, eta ondo kudeatu beharreko mugak, baina mugak izango dituzte da. Madrid eta Bartzelonan ere hori errealitatea da gaur egun, eta hori badator. Eta nik uste jendeari esan egin behar zaio da, argi eta garbi hori badatorre da, nik uste jendeari gezurri ezin zaio da esan horren inguruan, eta gure konpromisoa, nerea da, datorren hori adik eta modurik egokienean kudeatzen saiatzea. Eta hori etorriko zaigu urrengo legealdian, dudari gabe. Gaur martxoan sartu berri, urtea pixkanaka aurrera da bakegu, mugor jarrita dagoela hain justu emisio basuko guneak ezarri alizateko, eta hiri eredu berriak planteatu alizateko, zein puntutan dago une honetan Donostiak aurrera aterako duen estrategia hori, eta gaurko herritar asko pegatinak erosten ere hasiak dira, eta zen dugu, naturaltasunez hartu beharko dugula, ibilgailu batzu bintzat gune konkretu batzuetatik kanpo geratuko direla. Bai. Bueno, momentu honetan guk eremua finkatuta daukagu, nondik hasi nahi dugun, ez da izango amaierako eremu bat, baizik eta bueno, erdigunetik hasi nahiko genuke, baina horredako zona bat ezarri aurretik ezinbestekoa da tresnak izatea hori kontrolatzeko. Momentu honetan guk ez daukagu tresnarik jakiteko zer sartzen den, zer irtetzen den gune horretan, ez? Eta alde horretatik prestatzen ari gerena da, bueno, ba, teknologiak jarri adizatea, gero kudeatu beharko den sistema hori kudeatu adizateko. Eta gero etorriko da, behin sistema hori daukagu da, ez da bai da, ordenantza baten bitartez, seguru aski, eta bertan finkatuko da, nola kudeatuko dan sistema hori. Hori dio dan bezala, ja, datorren legealdiari egokituko zaion lana izango da, eta, bueno, badan hori egin beharko dugu danen artean, eta adik eta txukunen. Baina egin beharko dugu, derrigortuta gaude egitera, eta nik uste iritarrek hori jakin badakite da eta jakin behar dute da. Legaldiko lorpen garrantzitsuenetako bat Loiolako kuartalaren etorkizuna da, bertan garatu nahi den proiektua. Azken datuen arabera, bueno, dagoeneko Defentsa Ministeriotik Ogasun Ministeriora pasatu da, Donostiak lursail hori erosi elizateko ezinbesteko urratsa da, jakin bagenekin aurrekontu proiektuan ere 5 milioi euroko diru sorta hori dagoeneko sartuta zegoela, baina aurreikuspen arabera bi alden arteko sinadura hori urte hasierarako espero zen, eta momentuz behintzat zain jarraitzen dugu. Bueno, gu harremanetan, etengabeko harremanetan gaude, sinadura hori aldik eta azkarren eman dadin, eta hor ari gera. Ezin dizut momentu honetan ja martxoan sartuak gaude. Nik espero dut hilabete honetan zehar izatea, baina bueno, dakigunaren arabera gauzak normaltasunez dijoazte, eta hau behin betiko zisteko borondatea erabat argia da. Nahi baino gehiago luzatzen ari dela ere. Bai, adako gauzak ez dira askotan batek nahiko dituzken bezain azkarrak izaten, ez? Baina importantena da emaitza dortzea. Aurrekontuak aipatu ditugulako, aurrekontu proiektuan badago sartuta sorta bat, erabakia herritarren esku geratuko dena nola kudeatu eta bar, oker ez banago gainera atzo prentzaurrekoan ematzen duen gai horren inguruko xehetasunak, zertarako balio du honek? Bueno, nire ustez, hiritarrak udalak egiten dituen lanetatik gerturatzeko, ez? Azken finean, modu zuzenean, diru partida
haundi bat erabakitzeko aukera badin badago, horrek, bueno, hiritarrak mohitu arazten ditu proiektuak proposatzerako orduan, eta gero baita ere bozketa egiten danean, bueno, ba, proiektu horiek aukeratzeko orduan, ez? Ja, urteak daramazkigu horredako prozesuak martxan jarri genitu da, eta nire ustez balorazioa momentu honetan positiboa da, ez? Implikazioa handiago badortzen dedako, eta hau da gertuago jartzen dedako, ez? Hiritarrek dituzten behar nahi edo asmoetatik. Zer motatako proiektuak aldarrekatzen dituzte hor, zentor. Era guztietakoa. Jari eskatzeko aukera eskatzeko aukera ikusten ditugu. Bai, era guztietakoak ikusten ditugu. Ikusten ditugu, ba, ez dakit, aurren jolas parkeak estaltzeko eskariak, edo ikusten ditugu, baita ere instalazio deportiboetan zenbait hobekuntza egiteko eskariak, edo bide gorriak egiteko eskariak, edo ba, ez dakit, oza, mota ezberdinetako, bai, zebrabide bat jartzeko eskariak edo semaforo bat jartzeko eskariak, ez? Mota guztietako eskariak dauzkagu. Etxe bizitzaren ere pentsatzen dut hortartean ibiliko den eskarietako bat izango dela, egia esan, erostea kontu bat da, alokatzea beste bat, baina alokairuan ere badago zer esana, Twitterren azken asteotan bolo-bolo ibili da Donostiako eskaintza baten irudietako bat, 700 eurotan etxe bizitza bat nola alokatzen den, eta zein egoera penagarrian dagoen. Uste duzu argazkia hori dela, zer egin daiteke alokairen kontuan Donostien irtenbide bat ematen? Nik uste etxe bizitzaren prezioaren inguruan Donostian arazo badago eda nik hori ez dute ukatuko. Ez da berria, Donostiak historikoki beti izan du etxe bizitzaren prezioarekin arazo bat. Beti ibili da estatu mailan puntan metrokarratuko eta orain ere horrela da. Eta egia da, bai salmentan eta baita erosketan ere, o adokairuan ere, gaur egun dauzkagun prezioak altuak direla, eta bueno, horrek mugatu egiten duela eskaintza, ez? Edo almenak, batzuen almenak desde dugu mugatu egiten dituela. Ez dauka soluzio errexik, nik uste dut horretan ere jendeari ez diogu da gezurrik esan behar. Azken finean, gustatua da ez, merkatuak bere degeak dituelako, eta hor badago eztabaida bat, baina ez da udaletxe batek erabaki dezakeen gauza, ba agian merkatu horri muga batzuk jarri behar zaizkio da, hori Madrilen eztabaidatzen ari dira, eta hor badago etxe bizitzaren inguruko lege proposamen bat ez dakigu egunen batean aterako da, eta agian horrek eskainiko dizkigu tresna batzuk, gauza batzuk egiteko, baina gaur daño hori ez da horrela. Eta udaletxe batek egin dezakeen danik nagusienan ere ustez da, eskaintza berria sortzen saiatzea. Mota guztietakoak eta portzentai oso altu batean babes ofizialeko eskaintza. Eta gu horretara dedikatu ditugu gure indar guztiak, legealdi guztien honetan zehar, lur berriak programatuz, garapen berriak egin daitezen, lorategi hiria da adibidez, baina abian jarri den beste eremu bat, Inpernua, eta oroar Urumea ibaiaren ibar guztia, eta kuarteden operazioa ere klabe horretan dihoa. Guk hainbesteko apostu egin badin badugu kuartedak eskuratzeko horregaitik da. Hain zuzen ere gure lan horretan, etxe bizitzak sustatzeko lan horretan lekua behar genuelako eta leku hori oso egokia zelako. Beraz, hori da udaletxe batek egin dezaken danik nagusiena eta gure kasuan egiten deguna. Badoko udalak biderik pizgarriak martxan jartzeko utxik dauden etxe bizitzak merkatura atera daitezen, zor eskaintza eta eskariarekin ere ikusten dugu zetalka dagoen. Bai, hor bi neurri daude udalak hartzen dituenak, bat guk badaukagu zera alokairuan jarri nahi diren etxe bizitzak kudeatzeko zerbitzua, etxegintzaren bitartez, Jaurlaritzak daukan bezeda, alokabideren bitartez, eta bestetik, aspalditik guk ere badaukagu, etxe bizitza hutsak direnak ibiarengan errekargoa, hori Donostiako udalean urteak dira existitzen dela. Eta horren asmoa da mobilizatzea etxe bizitza huts horiek. Azken finean, fiskalki garesti irtetzen baldin bada hutsik izatea, asmoa delako hori mugitzea. Eta baldauka eraginik, ateratzen aldiren. Mugatua, baina egia esaten nahi baldin badezu, etxe bizitza hutsei buruz hitz egiten degunean, Donostian, ez da inbestera inokoa horren portzentaia. 3.000 inguru dira, eta 80.000ko parke batetik 3.000 inguru ere ez da hain portzentaia altua. Donostian badago beste fenomeno bat, eta hori egia da, betidanik izan dena, eta da, bigarren erresidentzia asko edo desente daude da. 10.000-tik gora, seguru aski. Eta gehienak lurraldeko jabeak direnak, eta Donostian bigarren erresidentzia dutenak.
Baina utxak horren portzentaia ez da hain altua, eta beste hiri batzuekin alderatuta ez da hain altua izaten. Aste honetan jakinarazi dute Donostialdeko esiko zerbitzu buruek, bertan berautzi dituztela mobilizazioak, honek kezka sortu duen gaia izan da, herritar askoren artean, berbideratuta ikusten duzu krisia? Badirudi baietz, nik hori espero dut. Nik hasieratik esan nuen, bueno, krisia hasi zenetik, nire kezka nagusiena ze da, batez ere ospitaleak eskaintzen duen zerbitzu bikain hori bermatzea eta duen erreferentzizko izaera hori ere bermatzea. Hori da hiri bezala guretzako lehen helburua dena, ez? Eta horretarako ni ez naiz sartuko Osakidetzaren barruan zer egin behar den esatera, baino bai eskatu nuen eta eskatzen dut elkarrizketarako bideak irekitzea, negoziaziorako bideak irekitzea eta lan prozesu bat martxan jartzea. Hori egin zen. Eta, bueno, ba, nik uste dut utzi egin bertzaio da prozesu horri, ez? Aurrera egiten, eta nik daukadan esperantza da prozesu horrek emaitzak emango ditu eda. Pauso bat da, behintzat mobilizazioak bertan bera ustearen erabaki hori, irudikatzen duena zerbait mugitzen ari dela, ez? Hori da, nire nahia, asmoa eta preokupazioa momentu honetan. Begira da bizkar bat etorkizuneko Donostiari, gaurtik aurrera jarriko direlako 200 euroko diru laguntzak, 0-3 urte bitarteko aurrak dituzten familientzat. Bueno, nolabaiteko pizgarri hori ere izan dadin, ez da? Aur gehiago izateko eta bai. Donostiako bataz besteko adina jeitsi dadin baita ere, besteak beste? Ba, alabedi, eta asmatuko bagenduke horredako neurriekin, hobe. Baina egia da, azken urte hauetan, eta ez da Donostiak bakarrik ezagutzen duen fenomeno bat, erkidego guztiak, eta Europan oro har gertatzen ari dena, ba, jaiotze tasa etengabe beraka dihoa. Eta hori errealitate bada gure hirian, adin media goraka dihoa, eta bueno, guzti horren konpensazioa nolabait esateko emigrazioaren bitartez konpontzen da. Gaur egun Donostiak bere biztanlegoaren 13%-a kanpoan jaioa du, atzerrian jaioa du, eta igotzen ari den portzentai bat da, eta horrek, bueno, nolabait esateko, amortiguatzen du pixka bat adinaren igoera hori, ez? Baina ez izateka iski egongo baita ere, jaiotze tasa horiek duten evoluzio hori aldatzeko gai izatea, eta horretarako hartu behar diren neurriak hartzen joatea. Amarrak gainean ditugu eta urren aldiz ziur aski elkar ikusten dugunean dagoeneko kanpainan erabate murgilduta izango da hauteskundetako elkarrezketetan, baina zerbait geratu zaizu pendiente egiteko, lastima, joño, pentsatzen duen hemen zerbait geixiako sakotzeko gerez gauna, konduan hartuta bi urteko pandemia izan dugula, eta hori errazazu zaigula egia. Gauza asko, niri batzuk dira amaitu gabeko obrak, nahiago nuke topoaren obrak amaituta egongo badira, edo abiadura handiko trenaren geltokia amaituta egongo baditz, edo anoetako ingurunea ere amaituta egongo baditz, bueno, badaude, ez, beti bukatuta ikusi nahiko nituzkeen hainbat gauza, eta oraindik falta dutenak, ez. Gauza asko daude, eta Donostiak, bueno, beti aurrera egin behar horretan, beste da leku berdinean geldituta atzerak egiten bai dezu, ba nik uste beti proiektu berriak eta aldaketa berriak izan behar ditu eta mai gainean, eta bai, gauza asko daude egiteko oraindik Donostian. Eneko bai, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, eta zorte hon. Amarrak puntu-puntuan, egun honen Euskadi.